munduarekin kontaktuan jartzen gaituztela, mundua erakusten digutela. Baina benetan ez digute mundua erakusten. Erakusten digutena da munduaren irudikapen bat, munduaren errepresentazio bat. Orduan, bueno, hau da, nik klasean beti jartzen dudan argazki bat, eta galdetzen baduzu zuzenean, beste zer aurreratu gabe, jendeari hor zer ikusten duzun, ba, jende gehienak esango du, ba, zuek pentsatu duzuena, lehenengo begi kolpean, ez da? Familia bat, ez da? Bai. Baina hemen, erantzun inteligentea, edo izango litzateke hau ez dela familia bat, baizik eta familia baten irudikapena. Familia baten errepresentazioa. Familia baten ordezkapena. Bai? Ze hauek benetan, ja orain pixka bat gehiago, elaboratzen badugu gure erantzuna, pentsatu dezakegu hau ez dela familia bat, baizik eta hauek direla aktore edo modelo batzuk, kontratatuak izan direnak, eraman dituztenak plato batera edo estudio batera, jantzi dituztenak modu zehatz batean, orrastu dituztenak modu zehatz batean, haiek aukeratuak izan dira noski beraien ezaugarri fisikoengatik, bai? Eta ezaugarri fisiko horiek oso konkretuak dira, jantzi dituzte oso modu konkretuan, norbaitek aukeratu du jantzi horiek, aukeratu ditu, bai? Norbaitek esan dien nola egin behar duten irribarre, nola kokatu behar diren, nor jarri behar den triangeluaren punta horretan, nor jarri behar den beko aldean, nor joan behar den arrozez jantzita, nor joan behar den urdinez jantzita, bai? Nola iluminatuko den argazki hau, nolako enkuadrea egingo den, bueno, hainbat eta hainbat erabaki, zertarako eta gure aurrean, gure begi aurrean, familia baten aurrean gaudela sinestarazteko. Bai? Hemen badaude erabaki pilo bat, castingekoak, erabaki teknikoak, iluminazioari buruzkoak, janzkerari buruzkoak, makillajeari buruzkoak, zertarako eta gure begia aurrean esateko, hau familia da. Familia tal cual, bai? Baina ez, horren atzean, erabaki asko daude, eta erabaki hoiek ideologikoak dira, bai? Askotan ez gara konturatzen, baina ideologia badago, ia-ia, hemen argazki hau egin ahal izateko, hartu diren erabaki horien guztien atzean.